Kaixo guztioi, jarraitzen dugu uinekin, eta kasu honetan ikusiko dugu zer den fasea baino, zer da bi puntu fasean egotea, bi puntuen arteko desfasea, edo bi puntu kontrako fasean egotea. Ariketetan askotan galdetzen dira horrelakoak, batez ere azkenengo atalean, eta ondo dago ulertzea lehenik eta behin zer den fasea, igido harmoniko sinplean azaldu genuena, eta hortik aurrera ikustea zelan definitu eta zelan kalkulatu alditugun desfaseak. Zer da hemen daukaguna? Hemen daukagu uin harmoniko baten ekuazioa, ezta? I izango da A sinu eta hemen barruan omega t kenka isa gehi fi 0. Bale, imaginatu gutxi gara bera, hau dela gure uina. Lehenik eta behin izatez gure uina aldatzen dela bai espazioan eta bai denboran. Orduan, erabaki behar dugula zer hartzen dugun irizpide bezala. Ni jarriko dut hemen dela denbora, dela espazioa. Beraz, nola espazioa aldatzen den, horrek esan nahi du, irudi honetan t dela konstantea, eta gogoratu t konstantea denean, burura ekarri behar dugula argazki bat, bale? Daukagu soka bat, eragiten dioguna emetik, iturri batekin, foku batekin, eta sortzen dugu hau bezalako uina edatzen dena eskuineko noranzkoan, eta eskuineko noranzkoan edatzen denez, hemen negatiboa jarri behar diogu. Aurreko bidean azaltzen dugu hori. Eskuinera joaten bada, negatiboa jartzen dugu hemen. Aldiz, eskerrera joango bazen, jarriko genuke hemen positiboa. Bale, orduan eskuinera egiten du, positiboa, negatiboa, eta argazki bat ateratzen diogu. Eta imaginatu eskatzen digutela, aurkitzeko bi puntu, sokaren bi puntu, zeintzuen fasea berdina den. Fasea, azkenean, goratu dela, sinuaren barruan agertzen den dena. Sinuaren barruan agertzen den dena ditzen da fasea. Egin dudana da, definitu sokaren bi puntu ezberdin eta bi une ezberdin. Kasu honetan, t konstantea denez, t bat eta t bi berdinak izango ziren. Oraindik ez dut esan zeintzu diren puntua, baina izan ziteken hau eta hau, edo hau eta hau, bi puntu edo zein puntu. Eta puntu horren elongazioa, hau da, altuera vertikala kalkulatzeko, egin barko genuke A, dela altuera elongazioa maksimoa, bider sinu eta fasea. Eta fasea jakiteko, jakin behar dugu puntu hori zein unetan nahi dugun kalkulatu, eta zein posiziotan dagoen. Eta baita ere hasierako fasea. Hau guztiari deituko diogu fi azpi bat, eta hau da izango da lehenengo puntuaren fasea. Galdetzen badigute, zein da gure lehenengo puntuaren fasea? Hau izango zen, barruan agertzen den gauza guztiak. Eta bigarren puntuaren fasea izango da barruan agertzen dena, baina beste denbora batean eta beste posizio batean. Irudi honetan denborak berdinak izango ziren, ezta? Kapasagarrelako bakarrik argazki bat ateratzen, beraz uneak berdinak izango ziren. Imaginatu hartzen dugula bi puntu edo zein. Hau eta hau. Eta hau izango zen, altuera hau izango zen i azpi bat, eta altuera hau izango zen i azpi bi. Kasu honetan, t bat eta t bi berdinak izango ziren argazki bat eta diogulako, baina isa bat izango zen distantzia hau, eta isa bi izango zen distantzia hau. Isa ezberdina direnez, fase ezberdinak ditugu, bale? Eta daukagu bi puntu bakoitza bere faserekin. Bale. Askotan, ariketetan eskatuko dizkigute, alde batetik jakitea zein den desfasea. Vale? Desfasea, bi puntuen arteko desfasea. Esaten digute puntu bat, ez dakit zenbat metrotara dagoen beste puntu bat, eta hien arteko desfasea kalkulatzea. Desfasea bakarrik da bi faseen arteko kenketa ikustea. Hau da, hau nire lehenengo puntuaren fasea hau bada, eta suposatzen dugu ariketa horretan badakigula zein den pultsazioaren balioa, zein den uin zenbakiaren balioa, bai? Ezagutzen baditugu, eta ezagutzen badugu bai denbora eta bai posizioa, hauek kalkulatu alditugu. Eta behin kalkulatzen ditugunean, desfasea eskatzen badigute, egin barko dugu bi horien arteko aldea. Desfasea esaten digu, bata bestearekiko zenbateko aldaketa daukan fasea. Vale? Beraz desfasea kalkulatzeko, faseak fasea. Vale. Eta beste batzuetan ikusiko duguna da, ematen digutela puntu bat, eta eskatzen digute kalkulatzeko ea non dagoen fasean dagoen hurrengo puntua. Vale. Ikusten dugunez, puntu hau dago gailurrean. Orduan ikusi barko genuke zein den hurrengo puntua baita ere gailurrean dagoena. Bai? Grafikoki oso erraz ikusten dugu eta izatez gogoratu fasean edo berdina diren bi puntuen arteko distantzia hori metrotan izango dela uin luzera. Uin luzera definitzen delako fasean dauden bi puntuen arteko distantzian. Vale. Lan da oso ondo, eta demagun kalkulatu nahi dugula. Vale. Fasean egotea, bi puntu hauek aman komunean daukaten propietatea da fasea. Hau da. Hau eta hau balio berdina daukate. Eta batek esan dezake, baina aurrera egiten badugu beste handiago izango da, ezin daiteke berdin izan. Baina hemeneten gabe gaudela fasea
da birak ematea esferia goniometrikoari. Hau da, ni hemen banago eta aurrera jarraitzen badut, lortuko duena da berriz ere iristea puntu berdinera. Beraz, bi puntu hauen arteko distantzia dago bira oso bat. Bai, radianetan neurtuta dira bi pi, segoratu fasea radianetan neurtzen da. Hau guztia radianetan neurtzen da. Orduan, fi bat eta fi berdinak dira edo baita ere honela dirasi dezakegu. Bien arteko desfasea, fi bat, bien arteko desfasea izango da bipi, hau da, bira oso baten multiploa. Non n zenbaki naturalak diren, n-ren balioak izan daitezke 0, bat, bi, eta horrelakoak. Amartarrak ez, izan behar dira zenbaki natural osoak. Baitaren negatiboak izan daitezke, baina osoak izan behar dira bai ala bai. Orduan, ikusten dugunean, bi puntuen arteko desfasea dela bipi, edo lau pi, edo 0, edo minus bipi, bi puntu horiek fasean daude. Igual zaten zu, desfase bat dago, esan daitezke fasean egon, baina bien arteko distantzia bada zirkunferentzia oso bat justo, orduan baita ere fasean puntu hau eta puntu hau fase berdina daukatenez, bere balioa berdina izango da, etengabe errepikatzen delako, periodikoa delako. Vale, orduan ikusi dugu zer dan fase egotea, fase oposizioan. Fase oposizioan izango da justo, gu daukagunean A puntu hori, eta oposizioan dagoen puntu bat izango da hemen dagoena, C puntu hori. Bai? Eta fijatzen bazarete, emetik ona, eta hemen erraketa bat dago, eta baten kopiatu badu aurretik, orain saiatuko da ni hiltzen, hemen pi jarri behar dugu. Pi. Fase oposizioan dauden bi puntuen arteko desfasea, ez da pi zati bi, baizik eta pi. Hau da. Bi puntu A eta beren arte esan dugu, buelta oso bat eman behar dugula. Erdia egiten badu, hau da. Hau bada A puntua, jarriko dugu. Hau da A puntua. C puntua, izango da justo kontrako lekuan dagoena. Imaginatu A puntua hemen egongo balitz, C puntua egongo zen, hemen azkenean da, bai, egiten badugu diametroa, non dagoen. Horrek esan nahi du, honen eta honen arteko desfasea dela pi, honen eta honen arteko desfasea dela pi. Hau da, desfasea balio behar du pi. Desfasearen balio izan behar da pi. Pi, edo baita izan daiteke iru pi, edo izan daiteke bost pi, eta hori adierazteko jartzen da horrela. Izan daiteke bi n gehi bat, bi n gehi bat erabiltzen da adierazteko zenbaki bakoitiak. Bi n gehi bat, bider pi. Honek adierazten duena da, n0 bada, n-ren balioak izan daitezke 0, bat, bi, bai? 0 bada, bi bider 0 gehi bat, desfasea pi bada, ederto. N-ren balioa bat bada, hau izango zen iru, desfasea iru pi. Horrek ez nahi du, honen eta honen arteko desfasea dela bi pi, iru pi, eta berdina lortzen dugu. Beraz, fase oposizioan, normalena da pi izatea aldaketa, bai? Baina, zergaitik jartzen dugu aukera gehiago, C puntu hau, D puntua eta A puntua fase oposizioan daude. Eta batetik bestera heltzeko egin behar dugu bi pi, lau pi, bost pi. Kasu honetan, n berdin bi jarriko bagenu lortuko genuke. Fase oposizioan daude, ez dira gertuen dauden bi puntu fase oposizioarekin, baina fase oposizioan daude. Horregatik jartzen dugu bi n gehi bat, eta baita ere A eta B jarri dugu, baina hemen jarriko bagenu A eta E fasean daude. Eta haien artean dago bi pi, lau pi, bi bira ematen digulako. Horregatik jartzen ditugu n horiek, aukera bat baino gehiago dagoelako. Desfasea esan dugu zein den, eta bakarri goratzea, kasu honetan T konstantea, ezta? T konstantea badaukagu, orduan, kenketa hau egiterakoan, bi gai hauek berdin-berdinak izango dira, beraz, kendu egiten dira, hasierako fasea kendu egingo da, eta orduan desfasea bihurtuko da honetan, K minus delta isa. Eta askotan, asko zerrezagoa lortu dezakegu horrela. Ez da beharrezkoa gogoratzea, hau da, sin más, simplifikazio bat. Denbora konstantea bada, fase aldaketa, azkenean da, K bider distantzia, bi puntuen arteko distantzia. Eta kontrakoa, isa konstantea izango bazen, hau da, puntu batean bakarri fijatzen bagara etengabe, jakiteko zein den puntu horren bi uneren arteko desfasea, egin barko genuke, pultsazioa bider, bi une hoien arteko denbora tartea.